Jula, normalian, kaferik hartzen duzu? Normalen ez, tarteka. Tarteka, gaur hartuko zu? Bai, hartuko duzu. Gaur azken kafetestegila denboraldikoa, eta... Ordan izan duzu ez duzula hartzen, entrenatzeko edo adibidez olako baten aurretik, txapelketa baten aurretik eta ze hartzen duzu? Kafea ez baduzu hartzen? Ez, kafea ez, gozaldu ondo azin normalen eguerdin izatitugu txapelketak, eta ondo gozaldu. Ze gozaltzen duzu? Zein da txapelketa baten aurretik egiten duzu, ez dakit dieta edo, ze jaten duzu edo? Gozaldu normalen hidrato sartzen duzu asko, egunen bertan, bestela hainbeste ez, baina gau bat lehenago, eta egunen bertan hidrato sartzen duzu gehiago bai. Zun normalian asko zaintzen duzu zure dieta? Bai. Badaukazu horre bat... Bai, etortzen direnak asko ditzen da, nik ez da zaintzen hainbeste, zuk bai. Bai. Zuke zaindu behar duzu bai. Iarra izan dago. Azten behinola otordu bat pasatzen da, ez da, baina bestela bai. Bestela, karo, txapelduna izateko hori behar da, ez? Ne gustatzen zait itxezunen gauzak disiplinakin emate azkenen, eta... Gogoratzen duzu nola hasi zinen zegan, zergatik edo zelan hasi zinen? Bai, hori garbi goatzen, nire auzoko festetan xoxokan, beti izatezen hor desafioen bat bata besteen kontra hola, eta urte hartan parejetako desafio bat antolatu zuten, eta batek atzea egin zuen azkenen, eta nire laguna zanen Mikel Garaialdek, nire esan ziren behakin ateatzeko, eta hola hasi ginen. Kasualitatez, hasi zinen zegan? Bai. Eta gero zer, ondo atera zan? Irabazin genuen desafioi. Lagunak eta zuk irabazi egin zenuten? Hoi da, eta borrengo urten, federazioa junginan, da izen eman genuen azkenen. Claro, bueno, hortik ja, kasualitate utxez. Bai. Harinago inoiz familian euki izan duzu baten bat horretara dedikatu dana, edo ez? Bai, nero oso bajo xega birondo, txapelketetan ibildira, eta Izebare, bai. Izebare, bai. Bueno, osake odolian zeo zer badako zu, Bai, bai. Niko esaten nion, Hombre, inorre hasi nintzaren gaina oso traketx, punta lurren sartzen nun, da inorrek ez duen duru bat ematen ere gatik, eta niko esaten nun. Niko odolen segala izan, dakat esaten nien gaina, bai. Eta hondanak isilik egongo dira, Bai, kostata baino isildu jo, da seran entzian isiltzen, Eta osabak eta izebak lagundu dutzu bai, igual teknika hobetzeko, eta... Ba, egia da hasiera baten ikasten hasi nitzala, nire Andren familikoke segalarik izan dako zian. Osake, segalari zingurak? Bai, eta haiekin hasi nintzen, eta gero, bueno, hango behaien semiare bai hasi izan, eta orduan dena ire ondo laguntzeko, bai oso bakin da hasi nintzen, bai. Gogoratzen duzu txapelketaren bat, edo olakon bat berezia dana zuetzako, zein da, igual egin duzun danetatik bereziena? Ba, dudik gabe, lehenengoa irabazitakoa 2015 urten irazinuna, baina berezina 2018koa, justu esan deuna nire laguna Mikel Garaialde 3 egun lehenago hiltzan. Hile egin zan, 3 egun lehenago. 3 egun hiltzan nire laguniko goena, eta... Berakin hasi zinen, Berakin hasi nintzen, da. Eta irabazin genuen txapelketa, eta oso berezi izan. Berarentzat, ez? Gaina nuen ustez, aurrek egunen etxun kristoneon, oso gorputzaldi txarrak bezala, eta nuen uste. Baina, hasi ginen, xobe, eta gorputzak erantzute zian, eta kriston ilusioa gire zen. Behi dedikatzeko. Bai, ez, berezia, azkenean zure... Hoi da, txapel bakarra nik uste, detaile guzti guatzen izela eta nire bizin orgatuko dana. Bizitza guztirako dana, Mikelentzat. Eta zuk erreferente moduan horrek dozu, suposatzen dut osaba, baina badauko zuelan erreferente berezirik gaur egun, ez bakarrik zegan, herrikirol munduan, edo... Erreferente zaldia den, naiz, gustatzen zait bizkat denetatik, dena gustatzen zaizkit, eskolari eta segalari eta girolari asko gustatzen zaizkit. Eta hain naiz, batekin enfokatzen, bakoitzatikan, bere honena edo gehien gustatzen zaiten puntua analizatzea gustatzen zait, eta pixkat ikasten saiatu ez da erresa, baina... Ez que esan duzu, ez da bakarrik zega egiten duzu aizkoran be, bai? Bai, horregia. Eta aizkoran nolatan? Batak bestiarea eramaten dau edo? Pandemian gatikan, gehien bat, pandemia urte hortan txapelketa segako bertan berakatu zian, eta jakinan gainenean pentatloia ingo zala. Hori da, pentatloia, ez que danari emotu dutzazu. Eta pentatloia naizkoa sartzea, eta horreako... Naita nahi ez? Zaren, bueno, urte hau hortako hartuko deu, eta hola sinintzen. Zer nahiago, sega, aizkora, bueno, pentatloian, azkenean hainbeste dagoz, zein gustaten jatzu gehizean? Edo, bado baten bat, barri, igual gehiago... Gustatu gehienak sega eta aizkoa, gustatu gai, sega eta aizkoa. Oain egia da, ilusionatu honago aizkoakin, porque da, berriz, zerotik hastia bezala, ez da, ikasten aizea, bestia irabazi nahi, irabazitxizue, etxea humilduta etortzezea, baina, bueno, berriz saiatu, lortuko zu. Eta ereiko dia, egun bateo. Eta harria edo,
inoiz hartzeko asmorik, harria, martxa hontan, ja, danak engozuz. Bueno, harria tentatu lehien. Pekatoian badago, baina dino teizkora eta segan bezala hortara. Ez zait irutzen. Ez jatzu gustatzen. Ez zait beste, bueno, gustatzen zait, baina ez zola dedikatzeko horta, ez zait irutzen. Gero bai, nire gorputzare ez talako harri jasotze bat, harri jasotzaile baten, bai. Bueno, azizkero zuen. Ez jabarria kilo geixo behar azkenean da. Bueno, ba, maitxu dugu. Tita pasatzen da hemen, demora, kaferi pesto zu proba. Nahi bodo zu eraman edo ez plamen utzi. Txapelota, bai. Ba, placer bat izan da. Ondo. Ez que azkarregi pasatzen da denbora.